Bueno, urte bat bete daia gazterik itopaketak egin genituenetik Barainainen. 2016ko abenduaren 9-10 egin ziren gazte mugimenduen topaketa handi horiek. Eta ehunka eta ehunka gazte bildu ginen, hiru egunez, proiektu alternatibo ezberdinen inguruan eztabaidatzeko eta proiektu horien sorrerari abia puntu bat emateko edo. Egia da aurretik bazetorrela prozesu bat, gazteok eraikitzen deitu izan zena, eta ba, hildoka banatuta, hildo bakoitzak ja proiektu batzuk aurkeztu zituen. Gazterik itopaketetan, liburuxka batean bildu genituen hildotan atera ziren proiektu guztiak. Gazterekin euskararen hildoan 80 bat lagun elkartu ginen. Gazteak egon ginen hausnartzen eta eztabaidatzen, batez ere guk gazte modura ze eskaintza egin algenion euskalgintzari eta euskararen aldeko borrokari, ez? Ba, gazteraekin etxebizitzan hilduen gazte piloa batzuk ginen, Euskal Herri osoko herri desberdinetako gaztiek, eta oso aberasgarri izan zen denontzako, bai urten ziren proiektu desberdinetan lanien dabien jentzie elkar ezagutzeko balizu izan dugun, bai okupazio mugimenduen, alokairu soziala eskatzen da izan jentzien hartzien. Bueno, ba, gazterek itopaketetan feminismoan hilduan kriston eskapia bildu ginen, eta hortikan atera dira gutxi gora bera bizpairu proiektu eta garapena eukidutenak izan dira gehien bat bi. Orduan, egia da gazteraikiko aurreko prozesu hortan auspoa proiektu bezala beranduago hasi ginela taldetxo bat eta hor gazteraikin bertan jende gehiagorekin elkartu ginen eta hor eztabaidak eman genituen eta más o menos auspoaren oinarriak definitu genituen guztien artean. Bueno, gazterekin laneko hildoan proposatu zen proiektua babesarea sortzea izan zen bilburu nagusiekin, ez? Alde batetik gazteok bairatzen dugun egoera salatzea eta beste alde batetik arazo individual horiei irten bide kolektibo eta babes bat ematea, ez? Nik elikadura burujabetzako lanildoan hartu nuen parte. Bertan lagun desente bildu ginen eta bai hausnartu genuna zen edo bueno, bintzat iritzi bateratu bat atea zen gizartean ez gaudela konstientza ze jaten dugu. Eta bueno, honi erantzun praktiko bat eman nahian erabaki genuen eta egida bat sortea beharrezkoa zela. Bueno, gu jai ereduen hildotik Euskal Herriko hainbat tokitako jendea batza lortu genuen gazterik itopaketetan eta bertan adostu genuen denon artean konpromisoen gida bat osatzea. Konpromiso gida horrek jai eredua edo jaien barrebiltzen dituzten eremu ezberdinetan konpromiso zehatzak hartzera bultzatzen duen gida bat da. Komunikazioaren hildoan gazteraikin bi proiektu nagusi atera genitun edo ateratzen bertako hausnarketetatik alde batetik topaturen sarea eta bestaldetik gazte telebista. Ordutik ona urte bat pasa da eta pixkate egin duguna da gazterik itopaketetan aurkeztu genituen proiektu guzti horiek pixkanaka heldoka garatzen joan eta bueno, horietako proiektu askoia atera dira eta beste batzu lester aterako dira. Alde batetik talde osasungida egongo zen, izango dela baliabide bat gazte mugimenduko espazio desberdinetan dabiltzan gazteei zuzendutakoa, hausnartzeko botere harremanen inguruan, militantziaren ereduaren inguruan, eta bestetik udaleku feministak irailean izan zirenak, eta hortikan hausnarketa batzuk egiteko beharra ateratzeaz gain, bai argi geratu zela neska gazteok behar ditugula horrelako espazioak elkar harremantzeko eta saretzeko. Gero horra aurkeztu zen bai etxe gabe hon etxea sortu zen web horri txera bat etxe bizitza burrukan klabiek izen lehik esan erramientak edo aurkezten dauzen web horri bat. Eta bebai urten zen txantreako emantzipazio bulegoek, emantzipazio bulego bat zelan sortu azaltzen dauen gida bat. Eta orain arte egindako lana izan da konpromiso gida horren zabalpena. Helburua baizen ahalik eta leku gehienetara heltzea urte honetako jai ezberdinetan
Eta bueno, irandi batean esan dezakegu lortu dugula, ez? Eta horren erakusgarria izan da udan egin dugun festak dinamika. Ikusi genuen beharra topatu Euskal Herri guztira ailegatzeko, ba bazegoela eta parte hartzaileago izateko, bazegoela beharra nolabait jende gehiago parte hartzeko edo toki desberdinetako jendeak parte hartzeko eta hortarako martxan jarri genuen topaturen sarea deitu dioguna. Sare hau herrialdeka antolatzen ari gara poliki-poliki eta bueno, aurrera doan proiektu bat da. Eta bertaldetik Gazte Telebista, ja izena dukana, Blai, izan da proiektu bat urte guzti honetan zehar ere garatzen joan garena, lantalde desberdinetan, eta bueno, egitura erabaki eta gero, ba, lau saioko telebista bat izango zela erabaki genuen. Eta ja erran dezakegu ba, proiektua nahiko aurreratuta doala eta bueno, laister argitaratu ahal izango dugula, ez? Edo argia ikusiko dela. Gazte eraiki topaketek suposatu zuten inflexio puntu bat gazte mugimenduan, ez? Esan daitekena. Bertan aipatu bezala proiektu ezberdinak garatu ziren eta zeuden enfokatuta gehien bat alternatiben txipean, ez? Garatzen ditugun proiektuak modu autogestionatu batean garatzea, proiektuak gure bizitzarekiko alternatiba bat suposatzea. Pasa dugu orain arteko, ez? Barainetik orain arteko denbora guzti hori pixkat sarea egiten, josten eta elikatzen eta iritsia puntu bat, non bueno, ikusten gehan gogotsu alde batetik Gazteraikin bentzat, Barainainen bai ateratzen ideia bat aurrera ateratzeko, diala jardunaldi batzuk prestatzearen ideia eta bueno, pixka bat horrekin hasi geha, baina baita ere pentsatuz eta iruditu zitzaigun ideia ona izan zitekeela gazte alternatiben bilduma bat osatzea, Euskal Herri mailakoa pixka bat ba, identifikatzen genulako nolabait ikusgarritasun bai, behar bat bazegola, ez? Eta elkarrezagutzeko behar bat, eta bueno. Arrez geroztila da hainbat fokotxo ditugu Euskal Herri mailan, Nafarroan adibidez Iruña herrian eta Sakana ditugu taldeak, Bilboko eragin ere dago, Ezkerraldean ere dago taldetxo bat, Donostiko Basarea, Hernani, Gasteizen ere dugu fokotxo bat, eta bueno, eta talde bakoitzak autonomoki lan egin eta rodaje ezberdinak egonez, talde batzuk ibilbide luzeago dute, beste batzuk berriago dira. Denon artean mantentzen dugu koordinazio punto bat, uste dugulako elkarrelikatze horrek indartzen gaituela eta... Ba, ziginan biltzen ekoizle ezberdinekin, eta egia esan hauen erantzuna oso positiboa izan da, asko gustatu zaie proposamena, eta ba, nahi ditugu lortu ahalik eta ekoizle gehien, eta behin ja ikusten duenean ekosatua da hola gida, orduan atera euskarri fisiko batean. Ba, Barainainen ikusi genuenean hainbeste jende zegoela, motivazioa zegoela, ba, ikusi genuen behar genuela aitzakia moduko bat edo material pizkate bai, ba, jendearen gana heltzeko eta gaia bera mai gainean jartzeko. Eta horrezagatik hasi ginen euskara gida bat sortzen, ba, mai ezberdinetan gai hori eztabaidatzen hasteko eta baitu ba, bueno, atal ezberdinak eta etako bat ariketen atala da, eremu euskaldunetako ariketak eta eremu euskaldunetako ariketak. Egia da ikasturte honetan publikoki ez dela ikusarazi olako emaitzarik agian proiektuen inguruan, baina bai egia da hau prozesu luze bat dela eta ildoak ari direla lanean eta orduan hemetik aurrera ba, ikusten hasiko garela zelan proiektuak ateratzen diren eta proiektu berriak sortuko diren eta garrantzitsuena edo izango direla denak aurretik aipatutako Gazteraikik suposatutako oinarri hoien gainean, ez? Ba, autogestioa, alternatibak eta lanean jarraituko dugula, motibatuago, ilusionatuago.